irugita seian zazpian tipo batek ba, irautza kaipatzea munduan kazgora hartzea bezala eta horrek gauzak bura, ez alizan ziren hori. Bobi gara izan da nik uste eragin gehien izan duena nigan kantura ausartzeko. Ange Duhalde, Arrangoitzeko musikariarekin hitz egin dugu haren ibilbide luzeari eta oro har euskal musikari buruz. Nik uste 70 hamarkada hortan kontzertua baino gehiago mitin kantatuak izango ginezake zirela eta Errobin hasieran hori askotan gertatu zaigu. 74an ausarta izan behartzen Donibane garazi batean esenatokian bateria bat, gitarra elektriko bat, baso bat eta sartzea eta hori bagirakien hori beran ezpeit egin behartzen, urratxo hori eman behartzen. Eta izugarri gertatu zen, ze, irugarren kantuan, eta hori pentsatzen nuen, irugarren kantuan, ba, adineko jendea, bro, adineko berkatu. Nere, gaurko adineko jende guziak adegin zutela. Eta hor, gelditu ziren bakarra gazte egizan ziren da. Nen horatzen, Xabier letek izan zuen erreakzio bat, ustetan zuen elkarrekin kantatu genuena, esan zuen, zuek non ikasi duzuek kantatzen, ba. Eta, zer gati, zuek damazkitzuen harmonia horiek eben, eben oso ez dira ezagunak eta ez dakitzea, orduan, ja, ez duzu, ja, erabat ezberdina zen konzeptzioa. Ba, iku betikoak ezagutzen dituzte, eta Peio, Niko, ni, Ramon, eta beste. Mehan geho, hor, ja, hor gelitu da, zer dut, egualdari begira, ez da deus pasa, ez da, ematen du muga hori dela, bera, benetako traba, bueno, da. Nik uste euskal musika, euskal kantua bizi leikela euskaraz bada hitz egiten ere, behira, ze gertatzen den Irlandan, adibidez. Onartu behar den kasu bada, ni Irlandan askotan biri naiz, eta hoenik ailikoz kantatzen dute, eta asko gainera, asko, hitz egiten bate. Hori ondo dagoen, ez. Musika hori pixka eta artifiziala bezala izaten da. Inala guztiak egin behar ditugu, kantuaren bitartez ere. Ba, hori, jendea bultzatzeko euskara egitea eta beste.